Gabon eta ongi etorri mundu guztiari, zer modu zarete? Ondo, gu ere bai, bueno, gu ere bai, ni ere bai. Zaiulen, gabon da noi, Ie, plaxa ere ondo? Bai. Plaxa ere ondo. Ez dakit nahoritu duzuen janon hasi den egun ere laburtzen. Gabon. Jokin ere etorri da, bueno, poliki ari gara osatzen, total, esan erni zuen. Iepa, Gaur ere. Oi, Galartza. Home, gabon, Ai, ama! Iker Galartza. Jesus! Gora bihotzak. Kaixo! Gabon! Ai, Ze pasatzen da, nondi zatuzte? ba hortik, kanpinetik. Hor barruan, ze Bai. jende gabitzen da, kuriosia ez? Zema jende kabitzean, egon, oitxu. Hiru. Hemen, apa. Hora, ostia. Bai, Besteak, Eta beste pare bat lo geratu dira. Bai. Aio, Nik enek izen horre uzela, Beste pare bat lo. Zer galdu dut? Zerret, miren, bakizu Julen, zenba luzatzen aurkezpenak egiten. Ah, bai, bueno, eske, hemen, bakarrik utzi ezkeo, bihar arte mentxe gaude. Bueno, ze Julen? ya está. Ez. Bueno, gabon da noi, bakizue, ba hemen gaude, gau, eharra, politxa izangoa. Ez da, Bai, ari nintzen esaten ja eguna ere laburtu dela, gau hasi da luzatzen eta guk gauari emango diogu. Eman beharreko Hori da, guztia. eta hortako bakarri ditugu kolaboratzaile onenak. Hemen dazkau Galartza, Aierre eta Plaxa. Ja, eta. Bueno, eta Julen. Kampien denarena orain nik ez dut... Normala, ez dakizu zertikan, ez da? Ez dut ulertu ez dio, graziarik hartu. Ba gaur programan itzeingo deulako gauza garrantzitsu bati buruz. Horrela. Udaran eta neguan zen nahiago. Kanpina, ala hotela. Baki guztuk nahi duzula hotela eta orduan gu kanpina probatzen egin. Eta zuk zena egon zu? Segun zertako! Beraz, zalantza eternal horri ere ekingo diogu gaur. Edo hotelak edo kanpinak, zer Edo dituzu nahi. furgonetak ere hor daude. Bueno. Emango du. Galo bak, No, bai. eta zirko ere hor dago, esan dizut Glamping. bizitza estilo bezala ere, ez? Ba, lotarako eta karabanak, eta... Glampina. Zuaitzetako etxeak. Aldiz, Baina. beste gauza batzuten ez dago zalantzarik. Da, edo gora bihotzak, edo gora bihotzak. Ba gora bihotza. Baina, hemendik gora bihotzak, eta gora gure pasarela gorria, eta gora desfileak, eta... Ba aurrea. Venga, Gora zuen venga, paseak ere, venga, ondo ulertu goazen dugu, bai. hori da, arrazoia. Plazaola! Ja banabil, Oine zibil egiteke, hori da, Bai, oso ondo. tercera. Galartza! Eta Jokin Aierre garai, hori da. Jokinek emateu beti pasarela baten daula, Asterako ja... Bai, nire ez na ondo, ez na ondo. Zatoz, etxeri. Bai, esango. Ni naiz pixka nekatu, eta gaur aurreikusiri gainera, gero ere apur bat nekatu gintezkela, gonbidatua eta etortzen denean, bada jarri ingo gara, nogales. Eni, pixkat kizkun kaskun nago. Ez. Tripako nadazkat, pixkat dantzan. Ja, daude gaur, behira, tripak zure burua bezala. Dauzkazu, ez da? Ba, momentun baten ikusten alde programatik juni naizela, Vale. ba, arazo batzu geuki ditutelako da, eta Bueno, arazo listo, batzuk. bazpa ere abixetik. Arazo guztiak libratzera zoazela lehia. Ura asko eramen romen da. Gaur, altxa behar ditugu, badez badat dinot, txingak. Uf, nire nekau naiz. Nik indarrasko ezin detin. Ba, txinga bakoitzak uste dut esan didate, zitu probatu, baina pixaten duela, asko. Asko zema da. Asko pila bat. Asko? Bueno, txingak. Eta izkora, harria jaso. Pentatelo ja! Korrika ibili, eta beste dakiza probata. Bueno, hemen bakazue, behitu. Hor jartzen du. Hemen, Andoniz eta... Bi jartzen du, baina ez Bi ez, hori da 6. sei. Bai, VI da 6. VI, 6. Izetatar bat dator. Izetatar seme bat, eta hiloa bat, eta nahi bat, lengusu bat, izetatar bat. Zenidea hundila. Osona, por cierto. Eta gaur arekin esango dugu, Hemen dikantxaiko dugu. eseritaren da bizi, Bai. igual esango dugu, eta gero ja joango gara poliki dena altxatzen. Gora bihotzak! Osoko, altxa gara, eta berriz ere jarri gara, eseri gara. Ongi etorri den denoi, Gabon. Igualmente. argizek gaur batzuentzako etapa, bueno, laua izango da. Interes berezirik gabeko etapa, adibidez, Iker Plazaola. Ui, zeba esatez. Zikloturistaren zat, Iker Plazaola kota gaur. Gabon. Gaur etapa laua izango da Jokin Aierre garairen zatere. Baina zetik esatez. Bai. Abixka, Ah, bale. enai sekula koratzen zure bigarren abizenarekin Jokin. Uete. Uet, Uete! Kakahuete. Jokin Aierre garai. Uet, hori da. Zuretzat ere gaur etapa normala. Bai. Aldiz! Gaur portu asko tokatu zaizio Galartzari, alegia gaur ibili beharko du gora, bera, gora. Ez dira portu fisikoak, emozio portu ez ari naiz. Oh? Gaurkoa izango baita
gora bihotzak, uda zoragarri hontako Iker Galartzaren azkena. Jaun Andreo, txalo! Iker! Biba Iker. Eta pena handiak nikoa, Ba, gure bai. Azkenen gustu hartu jot, eta zutako batzuk lehendik zautzen. Julen, batez ere, Mirenez, eukin denak egizan honintzaire atzomezua bialdu nion. Gustu honez, oso gustu. Denei, esango diezu gauza bera, Galar. Ez denei gauza, beste duten xili galdein, berriz ez azaldu eta desagertu egiten naiz, baina bai, egia da, nintzako berri azala eta hola kontu-kontari egin nahitzea atsegina izan da. Ezkerrik asko, Iker. Baina hau ez aineta, lasai, gora bihotza, gora. Izango dia, berrezolako Ez gehiago. zinen ezaguten eta placer bat izan denaz. Bai, eta ikusiko gehala. Bidaide izaten jarraituko dugu, Galartzak. Zirkoa eta hori guztia. Hemen urpizkatetzu dizut nahi bali maia. Eskerrik asko. Baizuk beharko duzu ni baino gehiago. Baina baldakizu zeinek ez duen berrura. Bueno, igual bai. Igual bai. Gure reportariak. Urrasko eramerromela. Eske, nire amazo. Nire galdetu nahion Bilbon dago. Eta Ander eta Karmele daude Atxurin Mungiako zea baten. Auzo baten. Mungiako auzo baten eta nerea zuk tripak kiskun-kaskun izan zenitunean. Askotan izan ditu. Ze egin zenun? Eske nire holasen abil eta jaken nahi dut. Tripak kiskun-kaskun itunean, ja... Zerbezita batek dena konpontzen du, betere alkoholik gabe, No, benetan ez dizut horrek, eta Coca-Cola ere bai ona omen da. Oso ondo. Vale. Eta niri horrek funtzionatzen ditu, haitxe bertan 3D batzu jan ditut eta gian kiskun-kaskun jarriko zaizki tripak. Halere, Bilboko jaetan gaude. Eta daramagun udarekin, oraindik bizir jarraitzen baldin badugu, bueno, nik uste dut iezkorrak garela. Udaletxe parera etorri gara, bertatik suak ikusten direlako primeran, eta jendea bitartean, suak hasi bitartean afaltzen dago, lasai, bokadillo batzuk, patatak, eta tripak iskun-kaskun moduan jartzeko janari goxo-goxoa, badakizue? Pia batek itali eguna zehar, tortilla txapelketa, tamalez ez gara egon, pena eman ditzen, niri jatea badakizu gustatzen zaidala. Gero musika burua hundiak eta gauean Abando Ibarran Gatiguren kontzertua. Eta guardian honi ibili gara? Gero kontatuko dugu dizuegu. Txosna baten, konpartxa baten ibili gara. Hor geratu beharko zarete ikustera zer dakardan gaurko. Gero arte! Geratuko gara, gero arte, aio, nire amazoren tripak orain daude 3 dimensiotan. Eta ni beste galdera bat, hori leku hori pixkat ezaguna ezaltza izuin. Eske nian bizi nintzen. Bale, horra. Ikasle garaian eta Bilboko kaletan barna eta udaletxe pareko eskileretan gora eta bera, askotan bera. Hori, eskilera horiek ezagunak, gora eta bera eta askotan bera gainera. Bera, ez da? Ja. Aldiz, Atxurin, Mungiako auzorik ederrenetako batean esango dugu dauzkagu. Ander Elordui eta Karmele I'm a baby girl in a baby world. Gizasola aurrera. Bai, gizasola aurrera, ze Ander bere parajien dau, Ander galdu jako, ez dakit nundi da bilen, dantzan hiliko da, edo ez dakit, Ander! Bai. Beste garbi bat, Giako Badakizumen, etxetik urbil gauzenean, etxetik paraje gauzenean maskara brosi duten. Ander, zuaz eta zu euskal gixen berbetan, baina hemen aitzeko ez da oso erreza. Brosi du eskara aspertu den, hemen Atxurin Mungiko auzo, eder polit baten, Olentzeron etxea, landetxo baserria, hemen Atxurin dago, eta hori justo hemen atzean dekogun, eraikin txu hori. Bai? Ander, ikusten sujeta girotxu, ze jente hona hemen Mungin, Jai politik, Ander, baina zintzuk etorri de gaur gure erronkara. Gaur gure bi partaide indartxu etorri da askuz. Bai? Gaur hor egongo da errakorra. Beretan? Guazen ikustera, aurrera gure bikotea! Hala. Gauzak edizizkit. Hau Atxuri behitxu pegatina dekogu. Jon, zuek uste zu errekorra indiko egula, zenbat hau errekorra, Karmele? 37 jasoa dien zitu esan bilabonan. Bueno, gainituko dugu? Gai ikusten zarea? Bai, nik uste bai etx. Bueno, afaldu dozu, Bai. Beni. Ze afaldu dozu, zagaz? Edari energetiko bat, baina, hori... Bueno, ya está, hori egaz, Karmele, bagoaz, eta hor megapota pustue guk hartzen dugun bitartean. Kontuz, outfitak ere, Beni, Bidi Bintxi eta txankletak. Bai. Antzita, Oso ondo, nahi duzuenean, Karmele eta Ander, biziko erronkarekin hasiko ginateke. Hasiko gara. Bai.
Hemen prest, 3, 2, 1... Eusigo hilar. Venga, Hortxe lehena! Ondo. Hemen ondo ez. argi, Bigarrena! argi mutilak. Erakusten dipuskan. Zero kutsua, Kontua. Gau, bi dira, egon pixka bat, bi dira. Osi dira. Eta bilagran ziren igual bost. Hortxe, 6! Bai, Ba, erre saltzatu, Zazpi, 20 segunduan! kontu indarra bai, baina dena ez da indarra, Sortzi! Dena ez da indarra. Ez ez, aguantia. Dena ez da indarra. Bederatzi! Bai, burua. A ver, Doaz, oso ondo, ez dino beto. Oso ondo. Hogeita mar Hamar, segunduan, hogeita mar ama. Horrek esan nahi du, 2 minutuan. Amaika! Berrogei bai? Amabi! Eske bi dira, bi dira. Amairu! Animo mutilak. baina behitu honek nola jasotzen. Ez, bai, oso ondo gauzazka. Nikolaitea bezala da. Venga, Amabos, 40 segunduan! argi mungian. Amasei! Hogeita mar errex, baina hogeita mazazpi dago lan. Gainditu derreko marka. Goratxua, eh? Ba, igual gaur errekor bat ikusiko. Amazortzi! Bueno. Hemeretzi! Josus, bai. Hogei minutu batean! Minutu batean hogei. Hogeita bat! Rekorrerako prest deno bat. Bilagonan ja dardarka dazkau, Bai, bilagonan, denak telebistari so momentuotan. Hogeita lau! Gu baino gehiago izango ote dira mungian, atxuri hau Bost minutu da mabos! Menuda sazon. Hogeita sei! egin behar dituzte. Hogeita zazpi! Marka, Hogeita sortzi! Hogeita bederatzi! Hogeita mar segundu faltan, hogeita mar antxaldi, hogeita bidea. Amaika! Venga. Hogeita amabi! Amabi. Ai. Hogeita amairu! Ai. Hogeita amalau! Hogeita amabos segundu! Venga, aldaketa. Hogeita amasei! Hogeita amazazpi! Hogeita amazazpi! Segundu! Hogeita bederatzi! Bai. Jon zuen edari hori bidali balko euskun zuen on erosten duzuen, zerlako indarra, Carmele. Merezi izan da zuen parajera tortzik, Ander. Efectivamente, bauen guk hemen etxeko dugu zuen, deskantza mutie, jarraiko urrengo taldean bile, eta, bueno, posposik hemen atxirik lortu dagoelako horrenkorra. Momentuz marka atxirin, eta gainera eskerrik asko neska mutilak, gero arte. Bi marka. Jarri dituzte, bi rekord. 40 altxaldi 2 minutuan, eta txankletak jantzita. Bai, eta bi pertsona bakarrik. Ikaragarria. Bueno, biren ara gutxienekoa. Baina, txankletak jantzita, no? Ikaragarria. Txankletekin. Bi onako be izatea tartean. Bai, eskenik beti izan dut, asko ez dia oso. Bai, ze denboa gartzen da hor. Zorionak benetan, berrogei altxaldi. Baina euskalo, ez dakit noa jonberko dugu. Errezilea, holako zeze, guarrez. Edo guk jaso harria, edo. Udan gaude. Mutilak, ikusen maite eta estimatuak, udan segitzen dugu. Eta udan dena ez da jiji eta jaja izaten. Jojo, eta jesu. Ez, udan duda batzuk zalantza batzuk ere sortzen dira. Jeje, gatzezte izuen. Ogales. Ez que gaur ez dago ondo. Kanpina eta hotela, zentratu. Bai, kanpina eta hotela. Begiratu du papera eta eaz esan behar dudan nik. Zango du nik? Mire jartzen lekuan. Lasai, joan nahi duzu komunera nogales. Ez, ondo zaude? Aguantatuko diozu, ez egin barrek egin. Horrek esan nahi du gero, eurixe da. Zaparra. Ondo nago, gauza da. Kanpina edo hotela. Nik ez nuke hobeto galetuko. Jazta, galdera paraturik dago. Esti sentitzen dut, osea, idatzi du gidoi bat hemen sentitzen dut. Osea, gidoi. Baina puntu hortara iritsi nahi genuen. Hotela edo kanpina oporretara joateko. Jazta, no ganez, ez zima multa gehiagorik. Zer duzu jartzezun oso gaizkin detela horlo. Gauza asko. Jende asko pasadala eta... Iritsi garaia. Iritsi gara. Eta hori da, importantena. Elmuga. Bueno, bidea ere polita. Bidea polita da, Julen. Kanpina edo hotela. Flasha. Eta zergatik galdera hortan geratu, Julen? Zergatik mugatu hotel eta kanpinera? Zergatik ez rulote, nola, rulot, bungalo... Baina bungaloak non daude? Kanpinetan. Hori da. No, vale. Bueno, kanpinetan, adarrak, atera, ituzke, ez da, a ver, plaza. Hori da. Glampina, baina oso moda hola. Ni Modulo julitan, bat. glampin batea. Kanpina juta ez da gu atera gantza, ilu gozatik... Patxamama guta zerditu da, gainera. Lehen kanpinera joatea esaten zaion kanpin denda batean eskalo egiteari, eta baina da ere esterila, zakua. Hori galartza pixkat ja galtzen ari gara, edo?
Bai, bueno, gatzen ez ondo pasatzen gendula, trabesia egiten genitunen, eta udalekutan, da Pirineotan, da camping dendatan, loitea politia izatezan, eta... Baina guain camping bateak jutezkotan, nik nahi nuke, ez dakit, okanaban atxukun baten, o bungalo baten, zer dakit. Zuek adibidez, ai, barkatu, belaunaldia, galartza... Baina, bueno, a ver, azken eguna du! Urbiko kanpatan goatzen naiz, kanpina jarri, gero, afaria preparatu, hornilloa, bestia, letxe kondensada, gero, kanpoan utzi eta basurdiak, eta entorro zitzaizkigun. Basurdiak ez mendiko beste txerri hauek, usaiea, bai, eta platerea entorro zitzaizkigun, Baina, belaunaldi zainitzan, leheno, egia dalako, loiteako garaian, esterilazuk esan dezen bezala, baina gaur egun, nik ez dakit zue bilok, plaza eta aierrek. Eta gaur egun bai, miren, zu mendia bali mazoazte guntzungo, koltsoneta intxabliak inda, puztutzekoak inda. Jende asko da, porque batzuk txiki-txikiak Esteriliakin, zu belarretan erki hartzea. Jokin aierre garai, behin ere egin duzu, lurrean, kanpinena baten barruan, zaku batean sartuta. Ez ez da ingaztia. Safaria egitera jo nintzanean. Jo, karo. Nora? Tanzaniara. Eta Euskal Herrian? Baitare, zebain dela urte asko, 16 urtekin ingenun Bizkaiko kosta guztitikan oinez lasarteaino, gure etxeaino, herri guztitako jaietan gelditu. Bai. Eta esterila eta saku hartu. Hain bideia polita egin, eta lasarten bukatu, Bai, dutxa bat behar genulako, ez? Ja, etxera. Zu plaza, egin duzulo kanpinena, oza, lehen sartu zaren katxarroietako batean sartu zara lehenago? Bai, eta etxa guztaian. Porque olako leku baten normalian banaka ez binaka edo irunaka, eta hor maitasunan mugak oso ondo zehazten dira, oso ondo markatzen dira. Eta higiene pertsonala maitasuna asko, baina higiene pertsonala oso ondo zaindu behar da. Claro, eta Zertxonak eritzen, ni harrituta nago egiten. Bai, egiten. Badirudi, zuk lehen esan didazu, no, Alex? Ez, zenbatxorak eritzen, higiene, hor barrun denak alkarrekin, esan oporretan zaude, mendiak utezea, zakuk eta usaia, eta galtzerdik, eta gero urpixka sartzen, ebi eite bau, eta gero... Eta guain, kanpin den da hauek, iglu moduko hauek, hauen aurretik bat zeuden, beste... Patata jarri beretzen zen, goran bazpare... Tximisten kontra. Patata bat tximisten. Erditiz atituta? Bai, zizuten aititen, batetela ematen, baina... Patata tximisten. Aztoko kontuk dira, Galtzerdi busti kondensatuaren usaia hor barru... Ba, eta botatzen periodikoa hartzen zut, botak bustitzen malin badia sekatzeko, horretan agazinte. Zentratuta kanpinetan bakarrik, probatu duzu sekula plaza luxuzko hotel batean lo egitea zer den? Hombre, luxuzko ez. Baina kanpinan onduan luxuzko dirudien hotel baten bai. Nei kanpina asko gustatzen zaitu, ha? Neire bai, baina Neri kontzeptu moduan, baina gero erosotasun aldi ba. Bada, eske... Buenetan, kizkimiz batzutan. Nei asko gustatzen zait. Egia da gaur egun badaudela hotel kaskarragoak kanpinak baino, Bueno, eske nik nahi gaina kanpinak emateizun libertadia da. Jutiak azunan ezun lekura, kanpin batetik bestea, hartu gainean eta guazen. Bueno, zu berez sartu zaitezke zurean, oza, nirera ez sartu, nik ez da zaitut gombina. Bai, porque hor, ilegala da. Pero badaka baina bere xarma, ez da? Eta gero gaur egun dauden kanpinakin, izan egiten jendeak ez dago porta jundala eta saloguen hor bat daola, Sangulio, ez dakit zein, Holandatan dauden kanpinauek, eta togoganak, eta piztinak klimatizatukin. Kampi Sanguli, bai. Esan egit, zer? Ez, barkatu bai, guztia, familia. Aixo. Zure familia? Bai, gaur nerea! Aiba! Eta ez dut ezagutu! Zure familia! Gau, gara, lehen guzu txikiak edo horrela. Agur esaten nahi. Ai, hori da! Zautzen dut, agur! Gero arte! Total, eta populua zer dio plaxa hor kandean. Hoi, esan berri zen. Hau da bideo bai paso muteko. Mesedez. Bueno, nei amore mundot, Madaria gatani ez gara... Hori gara berri zen, jartzea kontaktuan. Bai, baina, bueno, beti alzido al contestador de tal. Ez eman amore. Etorkizun gutxik uste dotor, baina bitartian gu... Total, ez ezkoa ja badaukazu. Bai. Unen barten... Segi. Bueno, baina Kanpin baten bukauko zu igual bilak. Bixo batea? Bai. Tufo asko igual, Oez. Orduan ari zinen paso eman nahian bideoari? Bai, urpututan sartu gara. Oengoan, Gasteizera fan gara. Bueno, hotel eta kanpin eta bestelakoen inguruan jendiakin berbaitera. Jak, guzi bideoa. Gabon gudariz, udan gaude, ohartu ez bazarete ere, eta udan kanpin edo hoteletara joan egara. Apartamentuetara ere bai, etxe ruletara, baina gaurko gaia da, kanpinak ala hotelak, gaur. Urpututan, hotelak versus kanpinak.
Aupa, barkatu. Euskal Telebistarako 10 segundo bai? Oinaiz barkatu diazu, baina... Seguro? Hotela edo kanpina? Ez daizu ikusiko, Ez dakizue? Bueno, babanti, hotela edo kanpina? Nik, zean, en literas. Ah, literatan. Eta hemen ez, hau da hotela, normala. Eta segundian, con jacuzzi, con vistas al mar. Hotela edo kanpina? Una urtea Montxandon, eta lasei, euskal guziaz, itxastu guziaz. Bai, Montxandon? Montxandon. Ona da, Aitzikiatzen egitea zeko da. Izena? Antero silbete zolazu lafkoa fundaren horren larinen lortek etxai. Akampin, Eta zergatik tipo hola rollo hippie hola edo... Ondo. Hau da itxaz gain. Bai, hau da itxaz gain. Eta jende asko etorten da hotelera edo? Bai. Opa, gaixo. Hotela edo kanpina? Hotela edo kanpin? Umeekin adibidez, kanpina. Umeekin kanpina? Bai. Zin dizut ez erreza. Hotel. Venga! Bueno, hemen gauz, Xabierrekin, ez da? Bai, hori da. Ai, barkatu. Hotel edo kanpina, zer nahi xe oso? Ni goain hotela, gaztetan kanpina. Leno asko zaudetu agoten ginen zean, kanpinean, naturakin eta bar, baina oain ja... Izarreka, balorekin dia, izar bat, bi, hiru, lau, bost. Zure ustez, izarrak plus biherrian minus izan beharko zian, hotel txarra ba minus bost izar. Bueno, ez dago gizki. Hau izan da gaurko erreportajeak bildutakoa. Gasteizetik, Iker Plazaola, Gora Bihotzak, Euskal Telebista. Keke jaien dia beti Gipuzkoan gauzela, bueno, kasu honetan Arabara jo dugu. Arabako kosta, Bai, Arabako kosta. Barnealdea. Eta ondo, getaialdean? Ondo. Bai, ez da? Ondo. Ondorio? Bum! Ondo. Julen ez da ondo, beraz. Ondo. Gaia utziko dugu. Gaia, baztu. Justo, pixkat emozionatu dintzen, ez da? Vale. Gai honekin amaitu dugu. Bai, Jokin. Hartuko dugu gai hau, sartuko dugu kajoia, eta aterako dugu beste gai bat. Jokin, urrengo gai. Pitxiak, adibidez. Adibidez. Bai. Ez da Jokin etortzen ean beti da, gai bat iburu zegia eta derrepite. Ala, ez da gai bat, aurrera, venga. Ni nire liburuakin etortzen. Bere multiversuan. Eta beriakin. Zer gaiti bitxiak? Udan, normalian, osagarri gehiago erabiltzen ditugu, ez? Eta jende animatzen da gehiago osagarrekin. Eta osagarrien barrun daude bitxiak. Da beti esaten da, ez? Donostin beti daude emakume dotoreak perla jantzita. Bilbon dijoaz urrezko kateekin zehan sortu zen Suarez joyeria. Baina hori egia da gaur egun? Nik esango izuet, baiet zati batian da bestian ez ez. Eta oinatin zilarra begira plaxak zer zilarra ona, Baina gauza bat esango izuet. Legezko zilarra, Gero eta maximalistagoa gea, Leno kate txikeketa eta baina asigeak kollarea hundik. Gangarra atera du. Orduan, guazen ikustera Euskaldunek zer nolako bitxiak erabiltzen dugun nuda honetan. Hor, perfila. Eman. Kaixo familia, galderatxo bat. Partekatzen dituzue pitxiak edo bakoitza bereak jartzen ditu? Bakoitza bereak. Gezurraz. Nik zurekin partekatze ditut. Agia ikusten Euskaldunak, tendentzia jarraitzen ditugun bitxiak erabiltzeko orduan, zorain arte dena zen oso minimal, baina orain urreak, koiareak, eraztunak modan jarri dira. Zuekola gaur badamarazkizue bitxiak. Zer erabiltzen duzuen normalean? Ni beti jartzen dut urrea. Bi koiare edo urre, beti jartzen ditut urreinak. Baina hemen bagara minimalistagoak? Bueno, pentsatzen dut, orain Donostian hainbeste jente dagoen eta leku guztitatik etortzen diren atzerritarrak modak hartzen dutela ere bai, eta hemen igual klasikoagoak, era. Zer erabiltzen duzu normalean etxetik ateratzean? Beti hauek,
Aroak, oso modan daudela. Eta zehose koloreakin. Mutilek ere erabiltzen ditugu bitxiak edo ez da oiko? Adibidez, ni hemen daramat eta bero baita eskuetan pixka bat. Ikuste gaur egun ja edo norkera mandezakela. Egunero ateratzen zara horrela? Bai. Beti dotore eta joiak jantzita. Bai, hay que disimularlo. Eta bejeka. Eta ikusten dut amare badala hola pixkat estilosa, ez? Joiak erabiltzeko orduan. Amari lapurtzen dizkiozu? Bai, beti. Eta bietatik, nork erosten ditu bitxi gehien? Bera. Bai? Bai. Eta gero nork erabiltzen ditu? Biak. Amona. Bai. Zuk orain ze uste duzu? Ze, karo, leno, dirua aurrezten zen, bitxi eta joia onak erosteko. Eta orain, esan dezagun, merkezurrean bisuteria erosten degula. Bisuteria, bai, txero, bisuteria, bai. Eta hoiz ez, klaro, gero hoi denboakin? Denborakin, basura bota, takintxo. Beira, ni ez dakit, baina hor da... Eleante, Beira, eske hor dago handizko... Orain ni, no galez? Gero urrestiak hau eta beste egin dizula eta denak zuri begira jartzen naituzu, eta orain nik hau jarriko dut belarrian behin, eta han kanpoan izeba pasada, no galez? Egunero pasatzen da zuri izeba. Ez, neskatik txiki bat zeon... Oso guapo zaude. Bai, ondo gatza zaitu, Benetak, baitu. Bai. Hala mata izu pixkat moikano rollito bat. Beira ni. Galdorra kustura mutu dago. Resta. Beira, bale. Baitu amaiak. Beti bezala gaur ere, noski. Eingo diogu... Baitu amaiak zoitu. Bai. Eingo diogu nere amazori izurraki txiki bat. Gustatzen altzaizu belarrian jarrita daramadan pitxi hau nere amazo? Ai, ze bihurri. Bueno, nire superpoderekin begi batzuk bidaliko ditu zarautzera, eta, ostras, bai, oso polita, eta zure guztatzen ez nireak. Oso polita. Ikara gare pila nere amaz. Bilborako guapa jarra naiz, Bai, Bilboako oso guapa jarri zazu. Bueno, bete dago Bilbo, Gainera, beroa egiten du, lehenengo dia da udanetan soineko laburra jartzen du dana. Gauzak diren moduan esan behar dira. Eta gaur gainera txosnagunean bero gehiago egiten du. Txosnan etorri gara zen eguerdian, konpartxa baten egon gara, non? Algaran. Algaran otzo kontzertu honak egoten dira, eta egunean zehar ere bai, hainbat ekitaldi. Eta gaur, zer nuki dugu Algaran? Gazte bertsolarien lehiaketa. Ikusi bideoa. Gaur gazteen bertso saio ukiko dugu, zelako da gazteak holtza gainean ikustea? Bueno, oso posgarria, ikustea jende berria datorrela, bertxotara, eta zaletasuna handia daukatela, eta bertso ederrak botatze dituztela, eta guretzat oso posgarria. Atzean ikusten moduan gaur bertso eguna tokatu da Algaran, urteroko zita bat hau, eta ikusten den bezala jende piloa batu gara hemen, goizean poteoa eginda, orain bazkaria, bazkalozean saririk gabeko gazten bertze sariketa egingo dugu. Balio biziki positibo emaiten dut gaurko egunari, batez ere konpartsa honetan, eta hola Bilbon ere Euskaren ajenaz gune bat ere plantan emaiten da. Saiatzen gara, gure giraliburua bada Euskaratik eta Euskara, sardaztutako gizartea garatzea, sortzea, bideratzea. Urtero moduan kriston giroa daukago aurten ere, eta pospozik ari gara aurtengo bertsoguna ospatzen. Egia da urduritasunez bizitzen dela bai, eta hemen ardura puntu bat badukegu, baina nik uste politi dela olako giro derra balaitzeko aukera izatea, eta horren balio eman behar dugu, eta hortaz gozatu behar dugu bai. Bueno, ez dakit, egun polita ez, azkenin juntatzen gara lagunak eguneroko ikusten estigunak, giro polita sartzen da guretzako aukera bada kantatzeko, eta nire ikuspuntutik gutxenin nahiz polita. Beti jartzen da bat urduri ez azkenean, baina gaur egia esan bastante lasai edo bastante jende ezaguna da azkenean ere, eta horrek bizkal lasaitzen du. Gainera Baskaria izan duzue tartean, ez da? Bai, Baskaria erra gaina, zeana, marmitakoa. Gaur tokatu zaigu lehenengo platererako barazki entxalada bat, piperrekin, berenjenarekin, eta gero marmitakoa, egia da, eguraldi honetarako ez dela, janalen platerik onena, baina oso gozo gonda, zukaldari eskerrik asko eskertu dugu, oso gozo gonda. Bueno, gaur egun borobila Algaran gubertatik eratuko gara bertxok ikusten. Agur, eskerrik asko. Bueno, eskuminak, ez da? Piskat hori nintzateke. Justo. Eskerrik asko. Nerea. Nere gonbidatuak. Flasha? Bai.
Beti abazer bat, tio. Gero erango dugu. Zerrik asko hori da, utzi pizkat gomidatuari. Andoni bezatu pizkat. Andoni. Kantuz Andoni. Andoni Bastarrika aurkeztu berriz. Andoni Bastarrika. Bueno, joango gara poliki aurkezten, bai, lehen da dizi. Ongi etorri Andoni. Senti zaitez hemen etxean bezala. Gora bihotza. Apa, Andoni. Kaixo. Zer moduz? Ondo. Hartu zure lekua, gozo. Andoni. Kaixo. Listo, kaixo eta hortik aurrera, momentu ez zer gehiago, ez, Andoni? Andoni ikusi dut leheno, eta esan diot, zu lanbidea zeak. Andonik ez dakiz zertzean. Eta esan dit behar, banik zu bai. Oso hona, Andoni. Eta hortxe utzi nau. Andonik badaki zerbait. Zuek ere badakizu zer? Nungoa ze, Andoni? Zer da, hau? Galdetulak enungoa dan. Ez? Bai. Euskalduna? Mundukoa. Munduko euskalduna. Ez gutxi hitzein dit, baina nik uste eta azpeiti alde hortako. Horrek berdin du, ze egiten du? Andoni, zu gitezu lana, azpeitiko tren museoan. Galartza. Azpeitiko tren. Ez da hola. Ez tegit, kobazulo gia. Ekain berrino, olako batean. Ez, jokin. Gelditu nahi, jantzien koloreekin daula eta badauka horrola safari eta animali hartzen ibiltzeko kutsi bat jantziak. Safari guazungu. Safariak egiten ditu Euskal Herrian. Ez. Lehen da biziko pista, kontuz jokin. Plaxak ez du zer esan. Kontuz jokin. Bale, plaxa. Plaxak ze jakingo du. Plaxak esaten duenerako. Nik uste dela ela etxeko irakasle. Ba hori. Plaxak ze jakingo du. Entzu. Sandu jokinek. Irakasle pinta badaka. Baina, utzi pista dauzkat. Zuentzat oso onak aur bideo batean. Venga! Eta aipatu ditu safariak jokinek. Lehen da biziko pistak onela dio. Andonik, elefanteak ekarri ditu Euskal Herrira. Pista. Pista. Bigarren pista. Elefanteak. Ondi. Esan dut elefante txiki horiek, esan dut elefanteak. Bigarren pista. Ez dakizue, zer ez dakizue. Hemen. Galartza izaio, beira. Ez nire antzera, baina eskuak zikintzea gustatzen zaio. Itaulana, ez hori etorri zan. Ai, tasista etorri zen zen. Arkeologa. Bai, baina, bueno, animalik eta gaxotzen dianean, eta basuan eritutako animalik. Eta pintatu iten du, bai? Ez, gaizki hor. Plaxa, esaten dut. Ni arkeologo noian esatera, baina... Ez, elefanteak, esan dugu lehen, ekarri zituen Euskal Herrira. Rekuperazio zentron batia. Hori esan nahi nuen. Eskuak, ez. Boro, baina igual... Azken pista! Arantzadi. Ez. Ezkitorri zan arantzaikoat. Udan, iristen da etxera, ondarra zarekin. Badakit. Itxai! Badakit. Ondartzan. Eta gainera ni bere obrak ikusi ditut. Bere obrak aipatu ditu jokin. Bai, kokodriloren bat. Elefanteak aipatu ditu. Bai. Utzi plaxari asmatzen. Ez, aurrekoan asmatu intzut. Utzi plaxari asmatzen berriz. Gaur igual beste areietan formak iten dauena. Txap! Redoblea mesez. Andoni, zure lanbidea da? Bai, eskultorea edo ondarrak egiten eskultura eta beste material batzuk egin. Eskultorea, ondarrarekin edo beste materiale batzuk. Benetan, hona hola baino, esateko eta esan dut, azpaiti arrazeazu, ezta? Bai. Etxipen ez esan duzu? Ez, baina, bueno, nik esate mundukoak ez, are hori ginen, etiketa bageri. Eskultore hiperrealista. Bai, ala esate be. Hiperrealista bai, zenik aurrekoan ikusi nun, argazki bat. Zukin dezun kokodrilo batekin, da nik hasiaran uste nun benetazkoa zala. Albiste irakurri barri zenun, eta esan nun, zai da tipo hau, olako kokodrilo puska baten ondon jarrita. Kokodrilo hori areakin ez nuen morteroakin, zementuzkoa, eta hori ginen zaztarrainen, ekain kobazulo azpi. Hombre, zaztarrain! Baina zuk orain udan ondarrarekin eta egite dituzu eskulturak? Bai, niko nire temporada udan izatea. Niko nudan, kontratatzen abe eskultura egiteko, oplazetan, eta Santillon, por ejemplo, azpeitin inun zaldi bat, eta gero, egoten naiz, umen tailerrak eta emate ditu baita ere, eta gero, lan gutxioak etenin, egoten naiz arautzen kaleko artista, daramatzak 10 urte. Ondartzan? Ez, Malekoian. Jende artian, gustatzen zen. Esan mesedez, umetan txikitan
eramaten zintuztela Azpeititik Hondartzara Zarautza, tan hasi zinela umetan gazteluak eta egiten, da gero... Ez daka, rekordo hori gazteta. Eta orduan ondi aterkizu afizioa? Berroi urtekin hasi nintzen, egun batetik bestea. Berrogei urtekin? Nola esan. Baina, bueno, nik hasi nintzen momentuan, banakin hortik bizi behar nuela, hortikan izan bertzuela nire bizitza. Baina lehenengo guna, horta, esatezuna lehenengo guna, hau ingoet. Nola da? Bueno, tokatu zen nire alaba gordun txikile ziren, bi alaba dazke, gordun txikile ziren 5 eta 3 urteo, eta Getareko Hondartzan, eta esan jomenga, guazen hondarrakin zozeita, eta hasi nintzen hondarrakin gauza, bueno, eskua sartzen hondarrai, eta ez dakit, erreztasuna zeitu nun gorputzak eta atatzen hola, eta bueno, sirenita txiki bat inuen, eta beha ez nion askolaka... Eta, bueno, bilatu nuen, tamales bilatzeia, Hondartzetan, palito plastikozko txupatxo zenak, eta luma bat, eta hoiekin hasi nintzen. Gaur egun nintzen nire eskuekin, luma bat, eta txinoek jateko erabiltzen makila puntakin, beste zerreztet erabiltzen eskultura egiten. Hori da zure material bakarra? Beste zerrez. Ez que behitu, Beitu. Koinatarrek jateko erabiltzen duten makiloietako batekin egiten duzu hori? Beitu hori, Hostia. Hori zer da, hondarra? Bai, eta gero harri hautzak erabiltzeitut, koloreak realismoa emateko erabiltzeitut, gauza naturala beti, hau da, errautzak, ikatzak, buztinen hautzak, ondar kolore desberdinak, gero begiak eta kristaletan neugiteitut. Beitu behi hori? Musuak eta, bai, dana neugiteit. Behineri hartu duzu sustorik zuk egindako obra batekin. Egin, bazkaltzera joan da, buelta dutako, aha! Kokodril! Ez, baina egia dela, bai sortzen aizanean oso kritiko bat, eta ez da, jendeak ikusteun edertasun hori kostatu izatik, oso kritikoa naiz, oso perfekzionista. Baina egia da, bai, lan hona da gero urrongo egunean, juten aizenean beste... Zure pasioaz jabetu zinen 40 urtekin. Ni 40, egun batetik bestea. Zertan dedikatzen? Beti izan naiz. Bueno, garai batik fruteio, ginen urte askun, eta, bueno, aniten ditu baitaren mueblak errestaura, kuadro batu beste, baina eskultura ez da inoizen. Ez dakit, barruan zon gauza, bilatu dut, eta gainetiken bilatu nunean, eske banakin nire bide hori zala, oso kuriosa da esatea, ez? Baina, bueno, hori momentuko izan zen. Eta asmatu nuen, zati ja pasadia 13-14 urte eta aurran nokoa. Alabak entretenitzeko bezala hasi zinen hondarrarekin jolasean, da azkenean zu entretenitu zara? Bai, zehose bilatu nuenan errestazioen ez dakit, gorputza egitea eta hori, eta daket hola memoria oso azkarra, ez? Igual eskultura bat itet, txakur batena eta urrengoan, baina ez berrezarre iteko, garbatu bezala iteza dana. Ez da gino, esplikau. Beti juten naiz mejoratzen da, on lanaguna badia, amendik urte batzuta ondik da hobeak izango, Zari da, konturatzen bezala jutezea ez, gauza konturatzen, da gero eta sakonduz, ez da gino. Claro, azala, gilea, gero eta barruro, ez da gebukara horrek eta... Aizu, eta jakinaenik, zenbat figura indituzu? Ba, eundaka ingo nitun, bai. Eta zenbat ordu botatzeituzu, adibidez hor ikusi duen elefante hori? Elefante hori 3 egun. 3 egun? Eta bestela, Zarautza eta etortzen aizenin kaleko hartzita bezala, egunean itet. Eta, ni Zarautzen izan dituz zezenak eta dana, zaldiak, tamaino errealean. Eta goizeko 8 jun, da igual 14-15 ordu tardatu, bukatu eta kendu. Bukatu, zaldia edo zezena bukatu, pare bat ordu egon, eta iluntzea, eta gero kendu. Zeba kendu? Bueno, hemen balekoian ez dela gako... Nola ez dut? Zaldi bat? Baina hori zaitun puskatze be... Hori jendea... Akero zaldi bai dauten figura bakoitza. Hobe, norbeak kendu eta ez gero beste bat. Zure astua egostiko. Baina, zotzagarria dana da kendu inberrizatia, pertsona baten lana, hain lan polita... Ja, baina, bueno, zuke... Jendia puskain gaula. Baina, ulertu berdezu baita ere malekoia... Hori, malekoia udalak esan bazun, zaitu inberdia eta babestu bazun, bale. Baina, da neu juten naiz kaleko artista bezala, eta orduan nik leku hori ezkertzet horregotea, eta gero berri txukun lagatzet. Zatik, nik alagaban zezen bat igual hilo berrituzu 800 kilo ondar. Igual ordu bete ondarra igotze. Eta gero ondarra guztia igotze, zati itxasoaren aiatzea, eta gero masa egite, formatatzen, eta zezen bat 14 ordu tardatzen. Eta gero segituan kendu inberde berriz. Arean laga, nik etxakon berde ezkantzatzea. Eta arean laga banu, urrengo egunean, hasiko zen ume bat ikutiko zion adarra, eroriko zen, eta ja beste umeana gainean saltoka. Eta urrengo egunean 700 kilo ondar zene garbi berritu. Zenbat aldiz pasa zaizu, hola,
ondo aurreatzen aiziala ikusi eta abila esi. Ebila erori argazkirik atagabe. Osea, bukatu, argazki atatzea junta, erori argazki. Olako... Abia argazkiak egin da. Nik orain eman nahi dut eskua, ea sentitzen dudan nik ere zerbait. Bai, suerte. Eskua, plazer bat izan da. Jule. Ea zerbait pizatzen zaidan. Esan berdia zu gero. Nere semearekin azerbat egin. Zerta ez ezautzen azun. Eskerrik asko. Bueno, zautu esan dizu gertukoak, ala nire zautu gehien bat telebistatik, baina, bueno, ez dakit, zestuak guatzea, eta ni zestuan asko ibili naiz, jende asko zautzen. Plazer bat izan, Andoni, eskerrik asko, eta segi hortan, eh? Andoni, eskerrik asko eta berrik uste gela izten. Figurak egin. Hori, zuzenian ikusten gela. Figura bat bera. Flipauta gero nahi, benetan. Atxurin mungian. Ander, Bueno, Ander. Hau bai dela figura. Ander edo Carmele edo Ander ez edo bai Ander bai kasu hontan. Hau da eskultura bea. Gabon. Maian ese dira gainera, Eta kafe batekin, Bueno, kafe izango da. Euskal Herrian, euskaraz, txokolaterik ez da falta, ze ondo pasatu den guguk atxuriko plazan. Ogi ederra pastelo bea, hemen gaude gu gure saltxan, Maiulen miren platamen darot, jesarrite, arratsaldosoa dantzan, musikan giro, familiarren giro ondoan, ganea zan nik posik egongo, erronkan rekorra lorturik. Baurduen, hartu eutxi oratu deigun guk txokolatea indegun topa hemen atxurin gugatik, zuen gatik, eta gora bihotzak. Aurrera bideoa. Giro honean, azten dugu hemen gaur atxurin mungian jaiak. Goiko zerua, japezala, Bueno, bikote, zertara horbildu gara gaur hemen atxuriren? Atxuriko jaizetara, bueno, jaten apurbet eta edaten be. Eta zezabizie baskaldan? Gize due, eta lehen eukin duguz langostinoak eta jamoie eta, bueno, tipiko. Urtero batzen sari hemen atxurin? Da, momentu bueltateko con la gente del barrio, betikoak, ez duzuzenak ikusten urte osoan zehar. Ondo dau? Horren jai, importanteak izaten dire hemen, zuentzat? Bai, oso garrantzitzuet. Azkenean 4 egun direz, oso intentzuak eta danak batera gauzamen. Zer dire atxuriko jaiak zutzako? Oso onak. Asko gozatzen duzun? Bai, asko torten darez, ni eta hori laguna. Hau ez, abestia. Hau ez, hau zeba ez? Hau mungikoa galako. Eta zer dire urteko jairik onenak hemen atxurikoak? Bai, abadak esan deulen. No? Abadak esaten duena? Ona da. Gukontzat hartzen dugu. Eta zer da, egun honetatik gehien guztetan datzune? Ai, gozoka meketako bai. Ogizio lan bai, Solomo zati bizartun, da eskubizek esan. Ez bateaz, eskubizek. Bueno, Juan Luis, gaur zu izen zara hemen atxurin, omendue? Ez da pari pas ezagotu, izeniko da. Gente guztiola badau, izeniko da. Eta segatik emondotzu zuri premio hori? Premio, ze egin emongozte, zaganaz lako. Bueno, hemen giro honean eta postre gozoagaz jarrenten dugu gune. Gora atxuriko azte nagusia! Nola nagaritzean Ander gusto da bilela, Gusto da bilela eta gusto etorri da gure bigarren gonbidatua. Gustora orain guz, uste dut ekarri duela txinga gozen ikustera. Goazen merezi duen arrera ematera, tripak kontuz deno, galez? Suabe, Bili poliki, ondo zaude? Hona eguzu komuna hor dago? Ez, momentuz ondo nago. Gertu dago, badez badaukagu atea zabalik, demora duzian komuneko, no, galez? Venga, ez kezkatu. Oi, ba! Badabil, torri. Bai. Yep, beha dori, beste buelta bat. Segi. Vale, ziagoga, buelta eta... Bueno, berko dugu aurrea. Aurrea! Aparkatu hemen txingak, mesez? Oso ondo. Vale, altxa. Ondo? Bai. Herria eta? Bai. Hombre, fuerte da. Lehen masan giatu ditando nintxok. Etorri zara ya. Vale, ya, etxeko lanak eta ondo eginda. Ongi etorri! Izeta jauna? Ongi etorri. Izeta klaneko kidetako bat. Fuerte da, asko baituk. Zuek, kao, hariko zarete bakarren batzu behintzat orain Leicester pentatloiko finala handia izan da traste hauekin eta ondo entrenatzen ez. Bai, guaindek gure temporada osateana, guaindek ez, Gipuzkoko pasada, guaindek Euskadi gehiatzea. A ver. Ni galdera, zenba pixatzeue? Berrotamar, bakoitzak. Por 2, 100. Berrotamar? Txotxe, zeman dituzu, 1 kilo
Atzera eta aurrera orain? Bai. Aizu. Pentatu izatea, 6. 6? 6 txinga? 6 plaza. 28? 28 metroko 6 izatea. Hostia. A ver, Julen. Bai, eso. Mesedez. Joder. A ver, Bilak. Venga. Haure, bai? Ez. Bakoitza batekin. Aldi berean? Ai, esku esker. Ba, 1 kilo dira? Bai. Aurra bila eta... Julen, kontuz bizkarra. Ikerria, Hola. Aurra baitu. Buskarri gota gabe. Txap guztia. ¡Wow! Orain, Osondo. Venga, Julen, vuelta. Ya está, Venga, Julen. Me cago en... Osondo, Julen. Ya está. Kontuz. Zaila. Vale. Control. Wow. No gales. Arakita laian. Joder, ni bai geratu naizela harrituta horrek pisatzen duenarekin. Benetan 50 kilo. Ai. Horrela 6 plaza, lehendik aizkoran. Arreia eta giza proba. Giza proba, eta gero Korrika. Erdi oinez ibiltzea duk, Orain ere gu erdi oinez sartuko gara baruraia lasai. Oso nahi dezu, Bai, sartu nahi duzuzuk, haue. Vale. Ezuk ez dizu, heldu, Venga. Kontu, eske gaur tripak ez. Eske tripak izkuntza. Gata zuizia managarri. Ja, bai, ja. Bihar ikusiko genuke bestela. Proba bengoet. A ber, gutxienez jasotzeten pixkat. Bai. Pinponean Euskal Herriko txapelduna, Oso ondo. Vale. Neiko indezu? Bai. Orain ja sartu gaitezke? Arritxuta gauzate. Arria ere, bai? Venga, denak, arritxuta. Izetarekin, katxarro, gabon, ongi etorri. Etxean bezala. Etxean, nagota. No, gales. Kontuz, beso jekin. Ta esaten ari ginen bezala, izeta, zurain forma honean, sasoian zaude? Egon behar, behintzat? Egon behar. Hori da. Egon behar nuke. Bueno, baina zu badakizu nola zauden. Oandikan ez. Oandikan hor azkenengo biesta entzotuzea pixkat ez. Oain azkenien hostia handiak hartzen egea. Azkenengo entramentu handik esatean eta hor azkenengo biesta pixkat uritzi deu beraka etortzeko ez. Oain momentu gona ez tia. Joli. Oain momentu txarrian pixkat, baina gora etortzeko intentzio horrekin. Aizu, nik galdera bat, gauza bat. Esateu, umiak beti ogi barra batekin etortzea bezapian, eta izeta familia zetor izan. Arribola batekin bezapian, ze familia osua. Bai. Bezapian ez goran igota, lepon. Izitako saga azkenean, asizian, ja beti ez, aitona esango igual plazetzan arte, baina beti ondala arriak, lotuta, osabak, lenguzuk, nia zenitzen azkena. Zer gozaltzezu ez zuek? Nik asko gozaltzek. Ez dakizeba pentsatzen nun. Azkena eta behan du, o... Ez, goizo gozaltzek. Ez. Azkena bai, azkena eta berandu hasi nintzen, errekiro el munduan ni. Zuzuen familien lehen guzuk eta koskorratatik ja azteituk, ja. Jakez, izeta bosgarrena da, 5 urte azka. Ni izeta 6garrena naiz, 30 urtekin. Familiak ja por acaba, o eman zen. Plaza noiz ateatzean, ordun jarri da izan da numerua normalien. Ostra! Plazako aurrenengo plazakin, izetako... Eta zure lehenengo aldia noiz izan zen? Xabier Arreiakin inun, guain dala... Ezagutzen dugu. Bai. Lau urte, laugarren urtea. Hasi nintzala, pentatoloian. Pentatoloian. Ze pentatoloian ona izateko gauza asko egin behar baitira, zehazki, bost, ze behar da? Ez dakit, nik uste disiplina bat, danien egokia izatia, o... Nik hori uste, egokia izan, ez diru balio, arrekautzen ona naiz, da pentatoia... Ez da ez, porque azkenean arrekautzalian oso ona danak, pixau iteu, korrika o pekatu... Baina fallatu ingo, ez? Korrika makalago dira. Orduan pixka eta hortarteko zerbait bilatu behar da. Zure fuertia zein da? Dana, pixka. Joder, ez dakat fuerteik. Baina ez dakazu ordu... Ez dakat, enaiz aizkola joan bat, enaiz arrekautza joan bat. Nik uste dakatela hona dela, aiatzen naizela beste lan eta asko behartu gabe, ez? Segitze jot, bere nivel batian, o ez da alti bajo handik egitzen, arrekautzailea gaurrenengo arrekautzitu, 25 1.40 o 2 minutuan imaginatu, jasotzitula, ni jasoko ditu diruan, da nesegin goi horri mortan, ez? Gutxo gara ez izaten. Ez zertan berezik destakatu gabe, baina pentatoloian txapelduna? Bai. Txapelduna? Eta gero titulu hori berriz ere, Laister defendetu egin beharko dugu? Bai, a ber, behatzian da, iraila behatzian da sailkapena. Hemen? Azpeitin. Azpeitin. Eta irailako 23an, finala. Aurrena emerrizetea, finala pasa. Bai. Txapela defenditzeko. Basako gara, edo? Intentzio egin jogu naiz. Bai. Hasi pixka mentalizatzen.
Ze buruak ere lan asko egin behar izaten du, hasi konzentratzen, eta begiratu gara. Kaixo Andoni? Hostia. Arratsaldeon. Ietzeko pasakama galdera, eara. Laizte aita izan berdek. Eta ingo diskogik, baina lan aldaketak eta kalen pasiatu umekarru egin da, oidan egingo alditu. Eta gero entrantzeko denbora nola hartu berdek. Bakit, pentaloia irailean da gaula laizte, eta oiodanak nola moldatu pentsatu aldakak, ondo. Venga, egon gaitu. Jo! Gero entrenamentu fortiaziok, atento. Atento. Galdera, garbila, Ez zorion, A ber, hori da, zorionak. Eskerrik asko. Aurrez aurre etxean, galdetu nahiko, eta... Ma, bueno, ustez, pentatoiko asteko hortan anteakoa, osea, que... Osea, aita izango zara, pentatoloiko finaleko aste hortan... Izan daiteke txapela besapian ekartzea. Harrilla, hauek harrilla. Olo gutxi, finala jun behar. Gertatu, bildur horri badakatez, finalea jungo behatzeko aukera hori, gauza asko badatzea burutik, ez? Osea, que alderen antzun da, espero eta aste hortan, neskak aldatuko eskiola, ez? Neskak pasietuko la, eta nik entrenatuko eta aste hortan. Margen hau txiko, aste beteko, osea, estentzen txikioen eskatuko. Batzuk baja izaten dute edo, honek estentzia. Nik estentzia txiki bat. Aste betekoa. Eta bestela, aguantatzeko pizkatorrea eta bukautakoan, orduan erten. Bai, nik esatea jote aguantatzeko, Aguanta, baina hor da uste jateako aldatu. Bai, bueno. Ador ondatatzean, igual dugu lehen dugu berandu, ez dit importa. Ilusio berezia ingo, egite segia esan, txapelketa gumia, Martin Kampuan daula zatxia, jokatzia, nahi joet. Bai, Bai. Ilusio berezi bat diteit, txapelketa hori lortzeko aukera izatea. Umia kanpon dela. Esan duzu izena ere, Martin? Martin Txikia, bidean dator. Martin txo. Beste gauza bat, ze bai, iaz izan zinen zu txapeldun, 2022an, hori da, pentatoliko txapeldun. 21. Kontuz. Baina, pixkatenago, konkisen ere bai. Konkis ere irabaziten nuen, eta orain beste galdera, ze behar da konkis irabazteko? Oizailo iruditzen zait. Bai? Zailagoa da konkiseko proa bat. Niretzako bai. Konkisen faktore asko daude, ez? Bat suertia esango dugu, bestia abila izatia gauza askotan, eta bestia suertia. Aspertzen jakitia, eta dana. Konkiseko fuertenetakoa da, burua, aspermena, egunian ordu asko askazu geldi zaudena, jendeakin hartu emana, eske faktore asko dazka, ez? Niretzako, oizailo da, pentatu irabaztean. Eta galdera batzuk, konkizene tripa, claro, janda gutxik ez, Eta... Jarritea pertsona. Bai, eta tripakola, pizkat, kizkun-kaskun neuki izan dituzu, ez da pizkat gaizki. Ni erabat. Ba, eta zeite zen dut. Janes. Venga, oizu berko porren Janes. Janes, edan, Janes. Uro edan, Konkizeako juteko naho nire. Bueno, Daniaren aizu zona baino. Eta, telebistan adibidez, ikusi zaitugu konkizen, beste ze probatuko zenuke? Ja, konkizera basiezu, bertan izan zea. Ez da gatola ezer probatuko nekinek egizan, kirola asko probatitun pertsona ba naiz, danetik nizan dut, eta konkizea esan ere ametsa ez, da irabaztia. Hoi zan, eta gero zan kapitan jotia lortuet, eta ez da gatola beste zalat ingo nuken, ez, gustora bizina izan. Zuzea baitare julen bezala, ez da, zea ikusi, kompetizio batean junta irabazin behar. Bai, egin esan, gaizki iramatet hori, oso gaizki iramatet eta gaizki pasatzen asunto horrekin, eta aurten laguntza eskatu behar izan dut asunto horrekin. Porque naiz oso kompetitibua, eta ez bai lortzen asko jatera ez buruai, eta azkenean kirolian daude, ez dakatez, azkenen jendia da hortako prestatua, psikologoa. Bai. Eta behar, aliaguntzan puntu batea behar nula, porque ez nintzen, ez nire burua aguantatzen ez, zan, irabazin behar, eta disfruta hori, enun, aliaguntzan, urtia bukatu nun, 2022 demoraldi, eta enun gozatu, nik udara. Lortu nintu lau txapel, eta ez nitu gozatu. Zan, zertan nahi naiz, hori nahi alden nik. Oain azizta gozatzen. Sorteo, suerteko, bilatu mutil bat asko laguntzen izaitena, eta hain naiz idia gozatzen pila. Egon pixkat, ja gozatzen azizeala, gozature galdera hau. Segi gozatzen. Kaixo, Andoni. Hoi ba. Bueno, jake herri kirolan mundu hontan zuzartu zenean,
nire galdera da, zu zeba hasi zinen herrikiroletan, eta zeba aukeratu zenu pentatu ea. Osea, FSR zine bultzatu zizun, eta hori elekzio hori zebaintzen. Beste Barbie bat gaur, Gaur Barbies betia gaur. Bierbi Barbiosa. Jode, galdera honek, da erantzun bat, eteten asko gustatzen, esan deten gauzagatikan, baina esangoet realisti, segun naiz. Ikusten nuen Arria, Xavier, nire txian entrenatzen. Entrenatzen zuen Jose Ramonekin. Eta Arria zan nire osabantzakota, era dios. Zan, pentatu, irakoide preparan zaude, gizona, eta ni orduan, crossfiten. Joitzen nintzen, guk etxun balillo, crossfiten txapelketa jonde irabaztek etxun balillo. Zertan gota, joe. Etorri zan, azte betele nuo testa itea. Gau ez, ikusta gonitzen. Jose Ramon, urren urtean niko ingoet. Eta hortik hasi zen. Zu ere pikatu egin zinen? Ba, izan zuen guazan, joder, kirolari handi bat izan da Xavier, ez? Oso kirolari handi da, izan zen da. Joder, nahi azkenako guk kirolian ibili eta behai izatia kristona eta gu eserrez horrek emantzian barruan zea bat, eta kalian gea, eta berekin irabazin un txapela aurrenekoa, eta aurren urtean esan nion, osaba, nik urren urtean hau irabaziko. Ba, hola izan zan. Esan dain. Bai, esan dain. Galdera guzti zutingo. Egin. A ver, zemos herrikirolak. Hori ba, bai ez da. Guazen. Carmele Txi eta Ander Elorduy. Atxurin. Carmele eta Ander. Marka egin da hor, Kaixo, Gabon. Gabon. Zer polito, hemen mungin dugun errekorra. Bai, oso polille. Eta, Ander, jak zure parajeen gau esan, zegaitik ez dozu zeuk erraunki egin? Oh! Nik? Bai, zuk? A ber, zentzu badeko mungikoan azelako. Baina... Venga, itxe txokolati eta hobixe, ekarri mikrofonue. Anderekin behar du? Mesedez. Bakarrik? Ziztuen iri? Bakarrik? Bai. Baina norekin? Bakarrik? Ez, bakarrik ez da ibiliko. Bakarrik ez. Beste partaide bat aukiko dau. Torri. Beste lagun bat. Bat? Bina arte? Oh! Lagun bat. Beira, eta plaza ere haiekin dute, oso ondo, neska mutilak. Bueno, 2 minutu. Lehen bailen hasiko gabai. Bi. Patxar, venga! Gaur gure bezaleko bat, gainera. Oso ondo! Baina, Anderrekin behar du. Venga, bat, oso ondo. Venga, aberra gut amarrea iristeiak. Be, Ander! Hone bada aquí, Arria jasotzen, begira honek zure. Kontu pingani jo. Lasai, Anderre? Hankak eta nola, galtzak nola egotzen dune. Presio bikoitza, Hori data, bera, magalera. Uau, Ander! Izeta, ez du gaizki esaten argia, Ez, ikasita zio, bizka Carmelekin ibilia egon. Bai, beagitak, guazpan. Marka gaur bertan jarri dute, izeta? Oso ondo! Bi lagunen artean. Segi gora. Berrogei altxaldi eman dizue. Titae. Bai, batzuk, Asko, Berrogei altxaldi. Galeko dindu dut. Asko deg, Ez, harriak eta zuk, ez. Amabostu. Bai, lagunin natxoak ziren, Ander rondo, Amabostu loitu. Gantzak ira gorra eta... Perfecto, Anderre. Oso ondo. Herri guztia, plaza dena, bere bueltan jarri da dena. Oso ondo haize, Ander. Oso ondo. Mimoak emon ez da kopetan misu. Lasai, miren, zuri kariño berdinak iningo izu. Badaki. Venga, Baina, no, ez tete lingo. Ander laguna zein da, Juan egin da? Bai. Jasikatzen ezek. Biak jaso du, Oso ondo. Ondo, Baina, Ander... Jazta, orain, laguntza. Anderrak atxeden pixka berra duta. Azken minutu erdien jarruta. Animo eska. Oso ondo, bale, bota. Aitza ere, oso ondo, orain. Azken txapa, gotel. Amabos. Iruba jaso erosiko, baina azken dut. Lordu? Ondo. Galatza, ez un espero, Segin mote. Oso ondo ahi da. Beste ni. Edo beste pare bat bai? Nik Vale. Ander, oso ondo. Oso ondo, zorionak, Ander. Gaur soldata irabazi du, Egin dozue, oso ondo egin dozue. Eta zorionak. Eskerrik asko zuen animogatik, eskerrik asko zuen animogatik. Zuri, Carmele, ula guztien zelain ondo irakastearen. Bier bilgo jarraitzen dugu.
Eskerrik asko zuei bikote. Bihar ikusiko da Bilbon. Descansatu eta rekuperatu. Muixua. Atxuri. Nabilia, jo. Aizu, Ander. Bueno. Izeta placer bat izan da. Izeta, eskerrik asko. Animo bizitzan esango dugu. Berartza, beste horren beste. Maite zaitu, beti maiteko zaitu. Gora bihotzak. Berez tokatuko gara. Eta, bai, esan. Jokin, zuetorri. Jokin, bai. Hor, hori da, albistea. Bai? Bai. Bai, esan. Oso ondo, azken orduko albiste badaukat. Eta bai, konfirmatzen didate, bihar ere eguzki aterako dela. Sauce! Gora! Gora!